Arratsaldeon, Rafa! Apa, Mikel. Zer modu? Nagabiz, hementxe. Hementxe bueltaska bat egiten, zure herri polit honetan. Aizu, Rafa, gaur gure platoan gonbidatua Gotzon Barandiaran. Ona, oso ongi, noiztik ezagutzen duzu Gotzon? Aspalditik, hola, okerrez bana, bueno, ja pasatu dira urte nahikotxo, Unibertsiade garaikoa... Unibertsitatetik ezagutzen zineten? Bai, Deustun Euskal Filologia elkarrekin ikasi gendu. Begira. Aizu, nolakoa da Gotzon? Gotzon oso tipo fine langilea, oso zorrotza eta batez ere puntuala esango neuke. Eta euskal kultura eta alakoak izugarri maite duena, eta uste dut bizitza osoa eman duela horretan, eta askok oso eskertuak gaude lan horregatik, eta tartean ni. Horren beste bihotz zain beste hiri. Aizu, Rafa, zure abesti asko bere hitzekin egindakoak dira. Bai, batzuk bai. Zuk eskatzen aldiozu, Aizu Gotzon, zerbait idatzi... Normalean guk kantuak idazten ditugunean erabiltzen dugu sasizkuntza izeneko bat, ingles izeneko hori. Egite ditugu kantuak ezer esan bariko lan, what's wrong, the all is fun. Eta hori egiten dugu, grabatu, eta idazlei pasatu egiten diogu alakoak. Orduan, eurek egiten dutena da, sasizkuntz horretan, hitzak eta zentzudunak eta historiak eta asmatu, eta Gotzon ere artista da lan horretan, bai. Imaginazio asko behar da gauzoitakoa, Bada, bai. Zerbait esan nahi badiozu, guain Gotzon platoan dago eta kamera hori zurea da. Gotzon, ez dakit, lehenik eta behin zorionak zure azken lan honengatik eta badakizu. Asko apreziatzen dugula zure lana eta asko behar zaitugula batez ere. Musikariok eta euskal munduak oro har beste barik. Zorionak eta musu handi bat. Oso ongi. Aizu, Rafa, zer iduritzen zaizu orain kanta bat edo eskaintzen badiogu Gotzoni? Eskaintzen badiogu, zuk eskainitan nik abertzar egiten duan, zer iruditzen zaizu? Egingo dugu zer, saiatuko gara, nahiko makal nabil aspaldi hontan... Ahotsakin edo? Ahotsakin eta estulka eta baina, hori pasako da, Rafa. Bai. Ze kanta eskainiko diogu, Gotzoni? Pentsatu dut, berarekin, uste dut, lehena egin zian kantua dela, Inesa izenekoa. Nik lagunduko izut pixka bat. Saiatuko gara. Venga, saiatuko gara. Nahi duzunean, Rafa? Hor bat. Venga, tira. Goizak alua ematen du, esantzen du nastiro, berandu tortor bizitza, igande goizean, egoak jantzi behar ditut, izarak eta gorbelak esnatzeko. Nagitu ez daitezan, irudimena nahi dut, armosutan esnatzeko zuku bat. Loaren orde, loaren orde. Ona, Rafa artista, ongi geratu da, fusioa. Bai, Erki, horrelako infusioa. Infusioa, oso ona, Rafa.